egun politia izan dugu, nahiko parua, baldintza nahiko larriago, nahiko limitea zeuden, bai haize aldetik, justu gaben pixkat ikutu hartu digu haiziak eta horrazten da garbitzen hasi da, baina argitu dut hemendik itsasoa nahiko ikutua zeon. Eta bueno, horrek ere aldi berian, olatuai benetako erakutsi dezaken aurpegia neurria ez du lortu, altxatzia, konzentrazio puntu hori oso muito zeolako, baina alare kontentu, borre alare itxasaldia nahiko fuertia zen, eta pare bat hartzeko aukera eman digu. Gutxi batzuk hartu izkio, bai. Ez kontentu, zentzu hortan kontentu. Gero haizia definitzen jundian bezala hegoaldeago haindikan, gero ez da indar gehiago sartzen jundia, eta ez da gita kaso imaginetan da ikusiko zenuten, seguk ere grabatzeko akaso, bai kresta edo estela esaten diogun horrekin, aurreko olatuan kresta horrekin, ez da litezan. Azkenengo olatutan gogatzen naiz ere, amaldan beran ijoala, enula, nekan dimentsioan, iparra galduta pixkat, azkenean, enun ikusten, txiprestina ziala eta baila zala, enun ikusten noakan joan, eta zama hori aurreko olatuak altxatzen zuen kresta guztiakin, pixkat bestelako zailtasuna oso, baina politia. Bai, nik uste dula 2 urte finala handian kokatu genuen sesio hura adibidez, pixkat basun ere bai moitu ikutua, baina esan dezagun auskalde hura bintzat garbia oseola. Aldi hartan ordea geneukan pixkat marea eta gure aldeago, eta orain berriz ilunpetan bota behar genuen, ezin genuen miatu, ezin genuen itxaron, orduan zuzenian bertan argitu deu. Baina kontentu. Baina pena horrekin esaten, ostras, itxasoa garbiago egongo baldin bazan, nabarmen izango zen aurrekoa baino handiago. Ez dakit, ni bizkarra mantzio bat, euk aurpegia, orduan euk esangoek, ez, baina ez zekiat. 10-etik gora, bai, nabarmen, bai, dudik gabe. Bai, beste hainbat sartzeituan, bai, beste gutxi batzuk. Potentena isilpian pasadiu, Marrokozen pasan iskin pare bat itxasaldi oso gogor, eta hirugarrengo bat izugarria izan zana, bai hemen da baian, Herkulesen ekaitzura. Eta han iriki dugu beste bide berri bat, nola sendero berri bat esatearren,
eta nik uste hori hartzun handia izango dula, ze Greg Long, Ian Walls, Mark Hurley eta beste hainbat surflari gonbidatu ditu gure bai, lehenbiziko surfaldi hortara, eta egia esan beraien espektatibak ere hauzin ditugu, sekulako olatua topatu dugu eta hurrengo urteetan asko entzungo da noitakoa.